Kaizo ba, artistak. Beno, ba, amarrekoak identifikatzeko jolas bat gelan egin duguna, orain hemen, gogoratu nahi duzuet, Ea ondo gogoratzen duzu. Orduan, jolas honetan, zer daukagu? Jolas honetan, objektu batzuk ditugu, adibidez hemen etxeak, edo hemen jogurtak, eta hemen kotxeak, Eta egin behar duguna da, amarrekoak osatzea. Amarnaka jartzea. Eta badirudi batzuk, bagian ez ditugu lain ondo ulertu. Beraz, ea bideo honekin, pizka bat laguntzen zaituzte dan. Beraz, laguntzeko ere, gure laguna, abakoa. Eta gure beste laguna, gure arbela magikoa amarrekoekin Koizu! Eta besteekin batekoekin Kaitu, Izango dugu. Beraz, edo zein momentutan, nega duzue, bideoa pausatu. Eta bideoa pausatzen baduzue, bai? Zuek, bateko horiek, amarreko moduan jarri aldituzue. Eh? jarriko dut zun bat gehiago zuek hobetu ikusteko eta joan gona izan egiten. Eh? Orduan, nola ba, egin behar da? egin behar duguna da, lehenengo, lehenengo amartaldea egitea. Bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, eta amar. Eta orduan lehenengo taldea, hemen dago. Beraz, ja daukagu, amarreko bat. Gustan duzu, eh? dut hemen ondoa amarreko bat. Esta? Eta? gero zenbat gehiago daude. Bat, bi, iru, lau, zei, zazpi. Orduan ez gara eltzen, beraz badugu. Amarreko bat, venga, gorriz jarriko dutzu behi laguntzeko. Badalkagu, amarreko bat, eta zazpi bateko. Orduan, amarreko bat eta eingo dut magia plin amarreko bat eta zazpi bateko ez zazpi bateko horregaitik hemen amar bolobildu bildu ditugu Venga, baten badia gehiago jarriko dugu a ver, zein adibidez etxeena Ui, etxeien aze erraza Hemen zen bat ditugu Ba, bi, di, iru, bo, zei, zazpi, zortzi Bo, ze erreza Bakarri jarri behar ditugu Zortzi Orduan kentzen dugu hamarreko honek Eta hemen zen bat bateko falta dira Bat, ezta. Eta hemen kentzen dugu amarreko hau Eta hemen Bat, di, iru, bo, zei, zazpi Zortzi Bat den gehiago? A ber, jarriko dut dana zuriz. zuek pentsatzeko. Bat, bi eta... Iru! Magia! Beno, nik ez dute zer esanko. Zaiatu zuk bideoa pausatzen, zenbat hartazi dauden esaten. Horretarako, lehenengo amarrak borobildu, bildu, amarreko bat osatek eta amarr hartazi, eta gero zenbat gehiago dauden. Pausatu bideo eta egin, eta ea ondo egiten duzun. Bat, bi, eta iru, penta horain ere txanda. Bat, bi, iru, la, bo, zei, zaz, bi, bederatzi, ama, boro behitzen ditut, eta amara hartazi ditugu, beraz, amarreko bat. Bueno, lehen dikitzaron modu bat espada. Eta menzen bat daude. Bat, bi, irula, bo, zei, zazpi, sortzi. Ba. Bueno, sortzi. Oh, bederatzi! Orduan, amarreko bat daukagu, amarreko bat daukagu, eta zenbat bateko. Bederatzi bateko esan ditugu, ezta? orduan. Bueno, u da unitate edo unitate edo bateko, gogoratu. Bederatzi unitate, bederatzi bateko, eta amarreko bat, ezta? Aver, ondo ditudan, bat bi eta... Iru, ma, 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 Maia. Ondo zen eukan, bai? Beno, ba, bideo honetan aukera bat emango dizut gehiago egiteko. Beitu. Nik ariketa sortuko dut, bale? Mm, magia. Beno, eazuk zelan egiten duzun. Bipasatu, bai? Amarrekoak eta batekoak. Aurrera artistak.